irakurrita. Vale? Vale, perfecto. Zuk kozinatutako plater bati zer nolako kritika egingo zenioke? Kritika goxoa, nola egingo diot banik. Nahiko kritikoa izaten naiz, gaur kalderete bat prestatu eta zaporez ez naiz gustora gelditu. Janari azkarra kontsumitzen duzu? Ez, txikian nintzela bai esan behar dut aitarekin Salouraino joeten ginela McDonald's bat bisitatzeko, ze aitak ez zintzun McDonald'sean sartu hemen, baina ez ordutik ja mundu honetan nabilenetik nolabaiteko presioa jartzen dian nire buruari ez sartzeko. Euskal Herrian sukaldaritza gainbaloratua dago? Ez, nuke esango, nik uste dut fama dutenek fama merezia dutela, beraien etxeak altxorra direlako gastronomikoki, eta nik uste dut ez. Kontuak eskatu aldizkizute kritika txarra batengatik. Ez, kontuak eskatu izkiate kritika on bat egiteagatik eta esanez iruzkin positibo egia edo onegia ginen neukala eta erosita zegoela iruzkin hori, orain dela gutxi gertatu zitzaidan saretan. Zein da probatu duzun plater txarrena eta gozoena? Txarrena ez nuke jakingo esaten zen, nik uste nahiko azkarraztua izango nuela eta onena mila dazkat buruan, hola botatzearren, Donostiko Gorriti tabernako tortilla frantsesa eta ordaiazpiko pintxoa, gero nire etxeko aitaren kaneloiak, izebaren arraizopa, eta gero idealizatuta daukadan Arzakeko txokolate beroz pastela. Sobornatu atzaituzte jatetxeek beraietaz ongi idazteko, niri ongi jaten eman daia nahiko, ez dakit hori sobornatzea dan ez, baina nahikoa dut horrekin.